Ikusiko dugu orain nola jarri goitiberako zerrendak. Beharbada batzuetan ikusi duzue, kalkulu horri batean, zeldatxo batean agertzen dela hiruki txikitxo bat, eta hor sakatuz agertzen dira pikatzeko eta jartzeko datuak barruan. Guk egingo dugu notekin, eta egingo dugu baita ere, notekin, baina ondo, jarriz, eta nahiko, eta gutxi eta bar. Azteko ezagatuko ditut hemen dauden datuak, hobeto lan egiteko, eta orduan, egingo dudana izango da, hartu non kokatu nahi dudan zerrenda hori. Nota guztietan jarri nahi badut, hartuko ditut nota guztiak. Eta orduan, hartuko ditut datuak, eta datuen barruan, datuen validazioa. Ageritzen zait leiotxo bat, eta leiotxo horretan, ageritzen zait, eremua, hartu dudan eremua, eta irizpideak. Hemen irizpideetan, aldatu behar duguna da, barrutian oinarritu eta sortutako zerrenda. Hartuko dugu elementuen zerrenda. Hor sakatuz elementuen zerrenda. Eta hemen jartzen du idatzi elementuak komaz bereizita. Ni jarri alditut hor notak 0tik batetara. Orduan, joango naiz komaz bereizten nota guztiak. 7. Jarri ditut koma guztiak 0tik 10etara eta koma batekin bereizita. Besterik ez. Ez dugu gehiagorik egin behar, gordeko dugu. Eta bitu hemen ja nola agertu den hiruki hori, eta sakatzen badugu hirukian, jarri aldiogu zuzen nota bakoitzari. Egin aldugu baita ere, eta egingo dugu hemen, nota osoa jarriko dugu, eta egingo dugu, ondo edo gutxi jarriz. Hartuko ditugu guztiak, berriro, egingo dugu datuak, datuen validazioa, berriro hartuko dugu elementuen zerrenda, eta hemen idatziko ditugu zer jarriko dugu. Gutxi, koma, nahiko, ondo, oso, ondo, eta bikain. Ziurtatu koma dagoela guztien artean, eta orduan gordeko dugu. Eta hemen zeldatxo hauetan agertu zaigo ja zuzen jartzeko nahi dugun nota bakoitzari. Beste aukera batzu daukagu, haien artean adibidez data. Suposatu jarri nahi duzuela data zeldatxo batean, idatziko dugu adibidez hemen data, ondoko zeldatxoan idazteko data bat. Berdin egingo dugu, hartuko dugu zeldatxo hori, datuak, datuen validazioa, eta horrein hartuko duguna izango da data. Data aukeratzen badugu, gordeko dugu, eta egiten badugu klik bikoitza zeldatxo horren gainean, agertuko zaigu egutegi bat, aukeratzeko data bat, eta hor bertan kokatzeko data hori. Gogoratu, klik bikoitza egin behar dela. Badaude beste aukera batzuk, probatu alduzue, zer gertatzen den bakoitza aplikatzean.